Bueno, Ugaitz Agirre Zapirein, idazlea, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Azuei. Nauaren 25. urteurrenaren aitzakian Kafe Garaia izeneko atala abiarazi dugu, beraz zer baino lehen da, hau gomidatu guzti egiten digun galdera da. Zu nuntzen den dura 25 urte? Laukiko nituen, orduan suposatzen da Usurbilera etortzen. Leheno jartzenen bizi nintzen, orduan lau urtekin nola etorri nintzen, orduan bait, Usurbilera etortzen. Egokitzen, Hoi da. Usurbileko martxara. Bueno, pandemia baten erdian, ez dakit ze fasetan gaude, baina pandemia batek gogor jo gaitu denoi eta oraindik hori pairatzen ari gara. Eta hau ere, gonbidatu guztiek galdetzen diegu, ez? Ez dakit zuri lanean, etxean, maila personalean, nola eraman duzu pandemiak ekarri duen hau guztia, itxialdia, lagun gutxi batzukin bakarrik elkartu ahal izatea, maskarakin ibiltzea? Egia esan, hasiera baten bai izan zala, ni kanpoan egon, Irlandan aurkitzen nintzen, orduan izan zen, handikan honea etorri berri izatea. Orduan ja hasieratik bazan zerbait handia etor. Gero urtebete pasada eta hasieran nahiko normal bezala da, azkenean laneko kontuak nik etxean iten ditut, ordenailua piztu, liburuak hartu, ordenailua horren idazten egon edo beste, eta gehiago izan da ingurua, ez da, batzutan eskatzen dizu buruak kanpo atea edo beste, eta hasierako hortan itxialdia zanean adibidez, zan etxean egon ezin ezein, in bai, baina dana segida bazan, etzeon pausa bat iteko demoik. Zentzortan buruai buelta asko izan da urte honetan. Eta, bueno, pasatzen egia orduan, behintzat ez geha bertan gehatu. Eta sortzeko, garaiona da sortzeko, edo aldiz blokeo fase bat bizi izan duzu pandemiaren gatik? Egia esan, ez, bai izan dela garai bat aukerak ematen zituna, baina bai mugatzen zizun, esaten duten bezala, kanpoa jun batzutan idazte ez dalako, netzat ez zait iruditzen danik ordenagailu edo kuaderno horrean jaieta idazten egon eta eskatzen dizu jendeakin egotia, gauzak ikusten, bizitzea. Azkenean hortaz idazten duzu. Izan dara beste mundu bati buruz, o beste toki buruz, azkenean pertsonei buruz eizea idazten normalen, eta hor bizia dago. Eta lau pareten artean egon da hor ez dago bizik. Orduan, edo badago beste erabatekoa, hortikan beste gauzatzuk eta daitezke, baina egon bertzea harremanean besteekin. Eta justu izan da hoi mugatu dutena. Orduan... Bai. Bueno, pandemiak bere txarrenean, gauza hon batzuk ekarri ditu edo norbait begiratzearren, ez? Baina, irutzi zait adidez, sortuz bakardadea isolatuz ekimena arnasbide bat izan zala, eta helduleku bat ere, ez? Atxaldero, ez? Eta gero uda partean kultur bira ere jarri zen martxan, eta hori oso importantea izan zala berriz ere bizitzari heltzeko, ez? Eta gainera, ahots berriak plazaratzeko plataformak izan dira biak ala biak, eta herri ekimeneri eusteko ere, ez? Ez egitzu hola ikusten dituzun gauzak edo? Bai, ez, bakardadea isolatuz, noza? Sortuz bakardadea isolatuz. Ja, ez da izen erresa. Ez. Bai izan zala, bai jendea sartzeko, jendea entretenitzeko, alde batetikan, nahiz eta egon beste mila plataforma eta entretenimendua bazan zerbait presente zeona, baina bertakoa jende berria edo normalen ikusten etzen una animatzen zala bere gauza egitea, erakustea, bazan zerbait interesgarria zentzu hortan, eta baita ere jendea pentsatzeko, honek hau egiten du, edo beste ezagutzeko. Eta
karo, geho behin ateata, jendea kanpoa jute zen bezala, hoi azkenean normalen bezala, baina gero kulturbira antolatu zen, hor baita ere, jendea berriz kultur espresio diferentek arnazgunek sortu, jendea entretenitu zentzuetan, baina bizitza eman eta garrantzitsua izan zen zentzuetan. Eta zortia, Usurbillo bezalako herri baten egon da, holako ekimenak sortu eta horietaz esplotatzea. Gainera, bi ekimenek izan dut olako, belaunaldi ezberdinak josteko ahalegin bat, ez? Hori ere importantea da, ez gaztentzatu erreferentzialtasunak sortzea, ez? Bueno, pandemiak ekarri duen beste ekimen garrantzitsu bat izan da, geuretik sortuak, udalbiltzak sustatu duen beka programa moduko bat, zuk ere proiektu bat aurkeztu zenuen, eta diru laguntza jasotzeaz gain, egonaldi bat egingo duzu Artziniegan, ez? Kontatu eguzu pixka, emaitza bat eskatzen zaizu, kasu honetan zuk novela bat idatzi badezu, ipuin bilduma bat, zein da honen mekanika eta zein da gutxi gora bera honek ekarriko duena ondoren? Nola esplikatzen duen. Bueno, hau, bai, pandemia garaian pixkalentxoa, zen martxan udalbiltza jarri zuen programat izan zen, nun hiru arte edo kultur arlo bultzatzen zituen, literatura, antzerkia eta zinea. Orduan, horien ingurun, Euskal Herriko artistek, euskaraz behintzat, behien proiektuak aurkez zitzaketen, eta gero, horiekin batera puntatzen zian Euskal Herriko herrik, bai banaka edo taldeka. Eta herri horietan garatuko zian artisten proiektuak. Orduan, hortan sortu oket eta aukeratu den proiektua, orduan izango litzake, justu, ni Artzinega juten naiz, bertan gehienez 3 astez ustet egon daitekela, eta 3 aste horietan azkenean iten da dokumentazio lan bat Artzinegako herriei buruz, nebalima historia, bertako kultura, bertako ondarea, bertako jendea, eta izango zen edo hoitan oinarrituta nire kasuan 20 eta 40 orrialde bitarteko ipuin edo novela motz batian bukatzea. Eta izango zen eskatzen diatena. Ondo azaldu bali bat behintzat. Batzutan hainbeste informazio eta beste eta nola garbi esplikatzen dituen. Baina orduan eduko duela emaitza fisiko, ba? Bai, eta gero, noski, behin hori aurkeztuta udalbiltzai, zure proiektua, udalbiltzak argitaratzeko autua indu. Proiektu guztiekin, literaturakoak liburutan, ez dakite ea banaka edo bilduma batean edo nola ingo duten, eta gero pelikulak adibidez beste DVD formatu batean nola uste dateatzeko intentzioa azkatela, ez nahiz goatzen behinen luzera zenbatekoa den, eta antzerkiakin pentsatzen dut herri-zerriko aurkezpenak izango diala. Bueno, idazle bezala aurkeztu zaitugu, eta zuk duela 3 urte Tximeletak Bizkarrean novela plazaratu zenuen, gaina esango nuke justu orain 3 urte izango dira, zekainean edo emantzen duen argitara. Bai, izan zen, ginean nahiko justu esateko benga, jazatu behar du, zego guztalia atorle, eta gero ja berandutu ingo da, eta ez, jain behar da. Bueno, Tximeletak Bizkarrean novela plazaratu zenuenean, elkarrizketa bat egin genizun noguan, eta arriskuak hartzaren aldekoa naiz, esan zen nigun erantzunetako batean. Eta horri lotuta, galdetu nahi dizu, irakurleak zer moduz hartzen dituen konbentzionalismoetatik aparte dauden sormen lanak. Bueno, eukidet, jasotako feedback guztietan, danetikan izan bai gustatu bestea, bukaera ez, edo orokotean nahiko oso positiboak izan dira jasotako iritzik. Ez dakit, sartzen dan ez dan sartzen konbentzionali, ez dakit nik de, bai irakurtzen dut da, baina nik de ez nuke jakingo, selkatzen naiz
talde honetan, edo honetan, edo bestean. Ni juten izan, ze eragina, ze gusta zait, hau, ze adierazinet, hau, zein da formik egokina, nire ustez, hau, orduan hortikan jun eta nik uste hortikan dijoala esango nuna dela 3 urte arriskuk altzean aldekoa, ezakit, nire gustoak, igual ez dira danen gustokoak, azkenean, bakoitzak bere ditu, eta funtzionatzen baldin badu ondo, eta ez baldin badu funtzionatzen, hortxen geratzen da, eta listo. Beste gabe azkenean badago abaniko handi bat idazleena, zein gustatzea daun, zein ez, eta bakoitzak bere publikoa, bere irakurlek lortuko ditu, eta gainean ikuste importantena da, iten dezun horrekin gustua sentitu, eta zuk disfrutatzen baldin baizu, eta gero gainea zuk disfrutatzen dezun horrekin. Beste batzuk disfrutatzen baldin badute, zoragarri. Bueno, Nogu aldizkarian ere kolaboratzen duzu, zure idatzietan, nolako idatzietan fantasia dosi ugari, ez? Pixkat. Topatu ditugu. Zure lehen novelan ere, bazan, ez? Tximeletako Bizkarrean novelan ere, bazen fantasiarik, ez? Ezagite, akaso genero horretakoak dira zure inspirazio iturri nagusiak? Igual, bai, posible da. Baina ez zentzuetan fantasia ez dakit eraztunen jauna edo gusta ez zaizkitela batzutan olako munduak sortzen dituztena Game of Thrones olakoak bezala mundu bat sortu eta nola bertan harremanak, boterea beste nola hoi gusta ez zait edo izaki berrik sortu eta beste baina nirea gehiago fantasia esplikatzeko izango zen askotan ametsekin lotuta, edo drogekin, edo aluzinazioekin, olakoekin. Ez, aste honetan bertan, ikusten nion naiz The Queen's Gambit, eta horiola da desfase guztia eta esaten nuen jodek, hasik olako pertsonei bat sortu nuenik neban, droga asko, alkohol asko, eta zentzu hortan pixka fantasia, ez da? Laguntzen dizolako batzutan ez gauza irrazionalak izan daitezkeenak edo beste, bueno ez, irrazionalak ez, alegia. Zerbait razionalki azaltzeak hain konplexua izango zanean, olako batekin nolabait rodeo bat eman eta beste esplikazio mota bat ematen. Ozton metaforikoa edo beste eta ezakit, izan daiteke, gaina olako estenetan hona iruditzen zait eta askotan juten naiz pentsatzen dut esten hau izango da eta idatzi betlen imaginatzen tiruditan nola izango zen, marrazkitan o pelikuletan bezala eta da imaginoi nola pasako nuken. Orduan batzutan bai pixka zinematografikoa eta bezala gehatu izan daiteken nire prosa, baina gustatzen zait horrek ematen dizulako idazketa aldetikan esperimentatzeko aukera. Eta nik uste, dazkaten ideia gehienetan, idazteko momentuan, garrantzia ematen jot bai mezuei, baina baita ere nola kontatuko den, zein izango den bere forma. Orduan horrekin jolasteko aukera ematen dizulako. Iturri gaina ez dira zertan izan behar bakarrik literario, zinematografikoa edo komikiak. Baita ere. Zure komiki zalea zea eta... Bai, badet Japoniako manga eta ez asko, baino pixka segitzen dut, baino batzutan marrazkiak eta beste, eta gauza interesgarria kontatzen dialako. Azkenean beste hozen, ez du zertan, askotan komikilarin, YouTubeen eta hola, behien kritikak eta aitzen egoten naiz. Eta batzutan hori esaten da, komikiak dira, marrazkik dituzte, honek ez du ezertako balio, beraz, ezagit askok esaten dute, eskoletan literatura bultzatu behar da, eman komikik hori irakurtzen da beste. Eta azkenean, kontua da, nik uste, histori kontatzea, zuk ze kontatu nahizu, zerbait, bilatuko jozu zure gaitasunen arabera eta zure gustuen arabera forma bat hori espresatzeko. Hoi da, izan daitekeela novela prosa baten, poesia, kanta bat, komiki bat, antzerki bat, edo zer. Eta nik uste hor norberak
bere gaitasunen arabera eta jokatzen duela, eta bere kontaktuen arabera eta beste, eta ongi etorria izango dela dana. Bueno, Tximeletak Bizkarrean olen arira eskiniteko elkarrizketaren aritik zeika jarrituko dugu, eta Ze esan nun. guk galdera bat egin genuen, eta galdera zen, idazten hasi berri duzun kuadernorik baldezu eskuartean, hori duela 3 urte. Eta zure erantzuna izan zen, bai, baina 5 urteko epea ipini diot nire buruari. Beraz, 3 urte pasa dira, ez da, epei dagokionez, ez dakit martxa honean doan proiektu hori, kuaderno proiektu hori, eta epeak betetzen nahi ote dian edo ez. Ez guen pentsatu behar zein kuaderno izan ziteken. Bat baino dezu orduan. Bost bat azkatola proiektu bezala. Eta gero dakat, ekaina gaude eta igartza iristen da, igartza saria. Eta bai horrela beti zoze sehatzen dira. Sehatu nintzen batekin, eman plutikan beste batekin eta ez dare, eta oain nago nik uste orduan esan batekin. Asmoa dela, eta nahiko guztua nabil, honeiz 1000 buelta ematen historio hori, izan nahi duela utopia, distopia moduko zerbait Atlantidan, eta Atlantida moderno batean, gaur egun lagunekin duen nintzen Atlantiko erdin petroleo plataforma batzutan indako, eta olako zebat, Battle Royale bat izango bat ditz bezala eta pixkat korala izan nahi duena. Eta horri bueltak nabil. Eta zorte baldin badakau, horrekin tirako ez azkenean. Batzutan nahi da, zure gogoen arabera honekin pixkat gehiago beste historiarekin eta orduan batzutan kuaderno bat aurre hartzen juten da eta beste atzian estankauta geratzen da. Edo izan daiteke, erritmo hartu duzu, iritsiztea puntu batea eta perspektiba berdet. Eta gehatu... Denbora eman martzaio... Bai. Zer bestela da, gertatu ditzean ez Tximeletak Bizkarrean idazten nahi nintzanean, idatzi, eta momentu batean perspektiba galdu, eta noaino nua. Nundikan abitu nahiz noaino dua, prozesu hortan gauza interesgarrik ateatzen dira, baina esan betzu, gehatu, bidatu zein deten, eta igual ez da norabide egokina hartzen nahi dana, edo bai, baina batzutan pausa momentuk bai behar diala, ikusteko prozesu guztia nola jundan, eta ea balorazio batin ondo duan, ez, edo beste 1000 galdera sortzen dianak iteko. Bueno, beti pentsatu izan dut poema bilduma hon bat egon daitekeela zure kuaderno hietan, edo zure paperen artean. Denak ordenatuta liburu batean batuko dituzu inoiz? Badezu tentazio hori edo? Ez que problema, nahi ditzen zait, poemetan hasi nintzen eta lehenengo literatura, Zurrilgo Felix Espurranak kenduta, gero pixkat Euskal Herri mailan Urruzunokin literaturan, poesian irabazin ditun bilak. Baina denbora pasa ala, irakurtzen ditut batzutan poema liburu batzuk eta esan, nik ez dakat abe maila. Habe gora neria da, sin más. Batzutan Twitterren ikusi nuen nola, poesia ez da prosa enteltsakatuz. Eta batzutan neria batzutan hau izan dut, eta orduan, ez, baina bainetena izan da pixkat poema ja denboa, horiek jun biltzen, beste format eman batzutan narratiboa, izatea testu bat, beste gabez poesia testu bat, eta horiekin non dagoa maila proiektua sortu. Hoi, bihurtu da zentzu batean poesia izatetikan gidoi moduko batea edo antzerki batea, eta hoi bai bialdu detela. Iberoamerika euskera sorlatea zuten idazle gazteentzako deialdi bat, bialdu zuen gauzak eta ikusko du, eta bialduta du. Horren erantzunaren zaila. Hoi da. Baina gehiago tiratzen dit gerokoak, horren holtza gainekoak, bai. Ze, ez, proiektu hori hola izan zen, poesia bilduma bat izatetikan, junda pixkat
performance baten bihurtzen. Bai, ez? Badu hibridotasun bat, ez? Bai. Orduan, Bai. holtza gainean egiten duzun horretan. Bai, eta daka antzerkia, daka musika, dantza daka, da zerbait, ez dakit, azkenean da zentzu batean oihartua daka, gaur egungo mundua gizartean bilakera nola izan den, nire ustez azkenengo mendean, gutxi gora bera, eta horren, azkenengo mendean eta batez azkenengo hamarkadetan, eta horrek nola eragin dezakeen pertsonetan. Eta pixka dihoa, gizarteko fazeta ezberdinak hartuz, musika diferentekin eta dena, eta antzerkiakin eta beste, kontatzen zen izan daitekeen bide bat. Non dago amaia, ikuskizaz, aidea. Bueno, zu Orbeldi dantza taldeko kide ere bazea. Bai. Eta hor ere, esango nuke zuek badeu dantza taldeen inguruan olako irudi bat osatuta ez, baina igartze zaio Orbeldiri zuzereko emankizunetan ez dela euskal dantza ohiko formetara errenditzen, baizik eta baduzu zerbait ezberdina eskaintzeko joera bat, ez? Badezuela, inkluso bokazio bat, ez? Beste zerbait sortzeko, ez? Egia esan, badaude, buru pentsante asko daude. Orbeldi barruan. Orbeldi barruan. Proiektu sortzen dian errex eta dena ezin da. Gero, baino, bai, jendea baita ere erakartzeko dantzara, ez pentsatzeko danik jendeak burundakan dantza tradizional emanaldi bat. Folkloriko. Bai. Berea dula baita ere, esanet, nik ikustet olako gauzakin berriala, baina beste ez folklore erakustaldi bat bezala. Baizik eta batzutan, esplikatzeko bera, hauek dira, ez dakit nungo dantzak, esplikatu, atzutan esaldi bat nahikoa da beste, baina sortzeko baita ere imaginario bat, eta ez izateko ez hemen jaztegia garai baten bezala, edo asmatu zen, garai baten asmatu zen eretan, eta ingo ditu garai bateko dantzak. Ez da, eta gero hortikan aparte, sorkuntza lanetan, baita guk ez da dantza garaikidea eta oain dantza munduan, eta handikan bizidianek garatu dituzten mugimenduta eta ez da iristen. Guk ikasi dugu euskal dantza tradizionala eta horiek juten geha erabatea bestea, koreografia ezberdinetan sartzen eta aldan heinean jende gustatzen. Eta ohitura diana horiek bizi berritzen. Hoi da. Bai, eta eman beste aukerat, da dantza eguneko emanaldi nahi dana edo saiatzen geana. Betiko dantzak ikusi berrian, betiko dantzen pauso horiek hartu, beste batzukin erlazionatu, edo beste musika bat jarri, askotan nahi izaten dela. Hartu dantza bat berezean jartzen diozu beste modako kantan bat o beste enkajatzen duna, eta esatezu, ala, esatu, baina bota ezagun iten ezpata dantza, beste gabe. Baina da, sartu dilau, ez dakit, zein... Beste elementu bat. Hoi da, eta askotan hoi da. Eta erakatzeko jendea, ez atzo, ensaioa genuen, eta esan zuen, jode, aida nire anaia LH6 bueltan, konbentzitzen bere gelako mutil batzuk urrungo urtean dantza puntatzeko. Jode, gaina mutilak LH6 baten eta beste, pozen bete izu, xapo lortzen baldin baute, eta nik uste badala, erten justu, geho, zakizan gara, itxialdian garaian eta jendiak ez askoit, aukerak ez izatian gauza askoiteko, jinkana bat antolatzia eta hor, hola, dantzakoak jinkanak ate eta gu denei dugu, horrek da igualtzo zein gozu. Baino bai, eta azkenean plaza berrik eta forma diferentek sortu hola, jende diferentia erakartzeko dantzaitea. Eta biztan da funtzionatzen duela, gero adibidez, gu beti kanpotik ikustitu, barrutik beste modu baten biziko dira noski, baina
ikuskizun handietan, belaunaldi ezberdineko dantzariak batzen zeate, ez? Hau da, eta are gehiago esango nuke, dantza talde izateaz aparte, esango nuke bilgune bat ere bilakatu dela Orbeldi, ez? Ez dakit, zein da gaztetxoak eta helduak elkarrekin dantzan jartzeko sekretua, ez ge oso dantzazaleak, koste egite zaigu plazara agertzea, baina zuek lortu duzue plazan biltzea, gazteak helduak eta gaina harmonian, ez? Ba, inertziz, ez dakit inertziz edo zorte kontua edo zer izan den. Apuntatzea beha da jendeko guadakalako dantza ikasteko, dantza ideko eta beste. Eta gero, pixkat tentatu baita ere, lehenengoan kostatzen da, eozein arlotan moitutare, holtza gaine jotzea, edo kamara hurrean jartzea edo zer gauza. Baina, bueno, adiez, heldunak ja urte batzuk badamatzate eta ja notatzen da urtetik urtea kailo gehiago dakatela, ohituko daudela halako emanaldi batzuta. Eta gero betikan datozenak inertziz hau ingo deu eta pixkanak asaltzea. Ez dakit, gero batzuk badaude dantza apuntatu, baino hortan ez dianak apuntatzen, nik beste dantza bat nahi dut, dantza beste formatu batean, beste era batean nahi dut, eta bakarrik astean 2 orduz jun izate pixka bota dantza diferentek ikasi, eta horrekin nahikoa du, baina bueno, azkenean danak asmoa da, dantzatikan danak gustoa atea eta importante nahi da. Eta baina ezin da, baina baita ere batzuk dira erromerik eta daudenean, 3 dantza hauek baldin bazkit nahikoa, bentsat ondo pasatzeko, eta listo. Hore importante dala, ez? Gozatzea. Bai, eta askotan, hoi, kuadrilako jendeakin eta lagunekin eta beste, jode, erromei batea jun edo festetan tokatu, ez baldin badakizu, batzutan zaude hor albuan, eta ez dakizu zein da batzutan, sartu nahi duen ez dakit, eta bai, 2 pauso jakiteakin edo 2 dantza jakiteakin jazta jain dezu, eta bestia itxurak itea da eta ondo pasatzea. Eta sozializazioa oso importante da. Bai, dantza eta... Bueno, amaitzeko, Noahuak hori 25 urte bete ditu, Euskararen normalizazioan eragiteko sortu zen, ez da? Eta edabide gisa, paperean abiatu, baina sarean ere bere tokia egiten ari da, elkarte bezala ere kultura arloan edo eta aisialdian gero eta ardura gehiago hartu ditu, ez? Bistan da, lan asko dagoela oraindik egiteko, ez? Baina hemen zaudela aprobetxatu nahi dugu, zure perspektibatik, ez egite, Noahuak badu zerbait faltan, badu zerbait soberan, zer eskatuko zenioke zu Noahu hori egiten duen horretaz aparte? Zaila gara. Bai. Ez dakit, nire adiaz bai eman ditela Noahuak plaza bat eskaini igazteko eta beste. Izan daiteke, oraindik eta alegia elkargune bat bihurtu Zurrilgo kultur bakoitza bere perladakin, bere autonomiakin eta bere ezaguziakin, baina elkargune bat bihur daiteke. Noski, hori ezin du, ez zaitu iritzen bintzat Noahuak indar guztiak. Besten partetik hande ez dalin badu inungo borondatik eta beste alperrik handa. Baina bai izan daitekela elkargune kultur eta baita ere herri elkargune politu bat. Eta jende animatu ezkeo hortan indarra jartzea. Izan zen elegantia. Eragingarria, ez? Bai, nik uste bai, ez da, beti kulturako jendia eta usurlien juntatzen denean beti da goi. Gaude ez dakizen bat talde, usurlien kultur mugimendu handia dago beste, baina bakoitza bere aldetikan. Eta zozein nahi da, eta ez, eske honek hartu du, eta ezin dugu gauza bateat, ez, eske guk hauik nahi genu, eta beti da, ez dalin bada diskursioa da, bakoitza bere kontutik handi joala bere aldea. Eta hoi uztartzeko izan daiteke espazio aman komun bat Noahuak eskain dezakena.
Baina esan dakoa, jendean partetikan ez baldin badu borondatek eta bakoitzak bere aldetikan junten segitu nahi baldin badu, baina norberan erabakia da eta paretan kontra joan nahi segi dezala paretan kontra jotzen, ez dakit. Oso ondo bagoitz, plazera handi izan da eta eskerrik asko tarte hau eskaintzagatik. Plazera neria eta beste bat arte berbaldin bezu. Oso ondo.